badia bi aste edo muletak alde batea utzi jutela, bizitza normala egiteko ondo eta min gutxikin. Ba, animoz oso ondo, ez da? Egia da, ba, partiduko egunen ba, sekulako disgusto, pena, negar gurea nekala, baina bueno, pertsona baikorra eta lasaia naiz, nik uste egoerai oso azkar eman diotela buelta, baitare ba, esan barra dago ba, zenolako babesa jaso duten ba, nire famili, lagun eta herrian gandik eta pelota munduan gandik. Elordi eta Zabaleta oso ondo portatu dianekin ba, bueno, momentu guztin, lesioa izan un momentu hortan ebai ba, animo asko eman zizkiaten eta bueno, esate izutena oso ondo portatu zian momentu hartan eta bueno, horre guztiak ba, asko lagundu dit eta pena finala borrokatzeko aukera hori galtzea, baino aldi beren oso pozik eta lasai nago indako txapelketak. Kontzientzia oso lasai daukat, nik uste maila oso ona eman detela, ni bakarrik ez, Jokin Altunak ebai, bikote oso ona indeula eta horrekin gehatu behar deu, asko gozatu deu biok elkarrekin eta bueno, oain asko gesat deute ba, berrurrengo urten edo aukera ba, auke biok elkarrekin jokatzeko eta bueno, egia esan oso politia izango litzateke eta saiatuko naiz ba, berriro lau atzelari hoenetan egoten Aspe enpresan ba, txapelketa jokatu eta posiblea da ba, Jokin Altunak jokatzeko. Azkenen lesio badakazunen, ba, bueno, saiatu behar da alik eta ondoen errekuperatzen. Nik uste bideo honetik ni joala, baina bueno, oraindik pazientzia eta denbora beharko dut ba, guztiz osatzeko eta bueno, behin ondo osatzen naizela, ba ber orain arteko maila honta iristen naizen eta bueltatzen naizen eta a ber etorkizunak ba, aukera gehiago emate dizkiten ba, txapelketa joatzeko.